Tolosaldeako ezaugarriari begiratuz eta erreparatze baldin badiogu gehien bat enpresa ze izaera duten, ez? Tamainari begiratuz, dia enpresa gehien bat enpresa txiki eta ertainak, ez? Pymeak dira, ez? Leiberri noain dela hilabete bat edo eman zituzten ekintzailetasunaren datuak eta zorionez gorantz dijoazte eta horri helduz, Tolosan ere ari gera pixka bat aztertzen ekintzailetasun edo coworking esperientziren bat abian jartzeko. Merkataritza eskaintza hau eskaintzen dio ez bakarrik eskualdeari, baizik eta eskualdeetaz haratago ere egiten du Tolosako merkataritzak bere eskaintza. Merkataritza sektoreak sortzen ditu 1500 lanpostu eta bere barne produktu gordinaren 15% inguruko ekarpena suposatzen du. Datu horiek hain dira garrantzitsuak Tolosako udalean batzorde berezi bat, merkataritza batzorde berezi bat sortu zela. Bai Tolosako udalak eta Tolosankok tokiko ekonomia garatzeko aldeko baldintzak babesteko, hobetzeko eta sortzeko aleginean adostutako Tolosako udalaren eta Tolosanko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu elkartaren arteko lankidetza akordio markoa aurkeztu nahi dizuegu hurrengo urtetara begira. Akordio honen helburu nagusina lankidetza marko egoki bat finkatzea da. Zertarako jarduera lerro estrategikoak diseinatzeko, planifikatzeko eta garatzeko aldi berean, ez? Lankidetza batez ere oinarritzen da 3 aspektu nagusietan, ez? Aldi batetik jarduketa estrategikoen koordinazioa, bestetik Tolosankoren eta tokiko ekonomiaren beste sektoretan egon daitezken eragileekin lankidetza jarduera horiek koordinazioan baita ere, eta azkenik dinamizazio sozio-komertziala sustatzeko beste motatako jardueren koordinazioan. Nolabait, azkeneko helburua ja komentatu duguna izango litzateke, Tolosako jarduera ekonomiko komertziala, bai komertzio, zerbitzu eta ostalariena bultzatzea, ez? Udala eta Tolosankoren artean, prentsaurreko hau garatzen ari gan eraikin honetara, hori aburu eraikinera jarduera, Tolosankok bere jarduera aurrera eramateko akordioa lortzen dugu baita ere, ez? Gaur, beste etapa berri bati ekin diogu egoitza honetan. Eta aukera izango dugu Tolosankoren hainbat proiektu eta ekimenak martxan jartzea. Baita, azken 2 urteotan landutako ideiak garatzea ere. Ideia horien bidez herritar guztiei nahi dugun zerbitzua eskaini ahal izango dugu. Ez Tolosa bakarrik, eskualdekoei eta urnagokei ere. Horretarako, urritik aurrera, berriro, Tolosaldeko merkataritzarako bulego teknikoa Tolosankoren bulegoetan edukiko dugu. Aurten, 3 proiektu nagusi gauzatu nahi ditugu. Urte osoan egiten ditugun ekimenetaz gain. Bat, gune biziak proiektua izango zen, proiektu hori martxan jartzea. Bestetik, Tolosa Uik deitzen diogun proiektua, asteburu edo aste hortan ekitaldi ezberdinak eta egingo diren ekimena edo proiektua, kanpoko jendea gehien bat Tolosara etortzeko eta Tolosak duen potentziala erakusi ahal izateko. Eta azkenik guretzat garrantzitsuenetakoa den saltokien online salmentarako plataforma sortzea.